Oain, egarrenari, Juanjo Ruiz utziko jogu itza. Bueno, kaixo. Bueno, hotel tailerrak, bueno, aurpegi ezagunak ere ikusi ditut hortik, batzuk igual parte hartu duzue, orduan gauza batzuk ezagunak izango zaizkizue, baina parte hartu ez duzuen ontzat, hotel tailerrak, herrialde katalenetatik datozen tailer batzu dira, letra hoien atzean izkutatzen den izena, izkutatu edo, dagoen izena, tailer de spy linguistik personal da, Carmen Junienek ondo ulertuko du, eta zuek ere bai. Azken batean dira hizkuntza portaerak lantzeko tailer batzuk. Tailer hauek, bueno, ba, esan dakoa, herrialde katalanetatik datoz, Valentzian sortutakoak dira, eta 2007-tik aurrera emun aholkulariakek hartu zuen Euskal Herrian tailer hauek emateko ardura. Tailer hauek egokitu egin genituen pixka bat Euskal Herriko egoerera, ba, badaude hainbat gauza egokitu beharra, baina oinarri-oinarrian be aldaketa handirik ez dago, azken batean katalana, euskara eta beste hainbat hizkuntza minorizatu diren enean, hizkuntza horietako hiztunok antzerako portaerak ditugulako. Orduan, zein da tailer hauen helburua? Ba, batez ere, hainbat egoeretan, euskaldunok, bizi ditugun deserosotasuna, edo hitz tekniko erabilita, estres linguistikoa, murriztea, eta egoera horietan euskara gehiagotan, edo euskaraz bizi nahi dugunok, euskaraz bizi alizateko baliabide batzuk eskaintzea. Horretarako ikuspegi psikologikotik abiatzen gara, hori da agian ba, beste urte batzuetako edo aspaldiko beste lanketa batzuetatik desberdintzen duena, nolabait ikuspegi psikologiko hori lantzea, ez? Eta ikuspegi psikologiko horretan ukiko ditugu hiru arlo. Gaur egun psikologia zientifikoak edo kontuan hartzen dituen hiru arlo edozein portaera aztertzeko edo eta aldatzeko. Lehenengo arloa izango litzateke maila kognitiboa edo, hau da, zer pentsatzen dugun. Eta hor, bueno, aipatu diren hainbat gauza daude, aurreiritziak, zenolako aurreiritziak euskagun hizkuntzaren inguruan, batez ere gure kasuan euskarari buruz aritzen garenean, eta nola aurreiritzi horiek baldintzatzen duten gure hizkuntza portaera ahalik eta normalena, jakinda testu inguru anormalizatu batean bizi garela, baina ahalik eta portaera normalena eukitzea. Horietaz gain ere egongo da beste maila, pentsamenduaren maila honetan egongo dira aurreiritziak, ideia sakonak eta baita ere gure buruari ematen dizkiogun mezu autoinstrukzio motzak, laburrak edo adibide bat jartzeko taberna batean sartu, tabernaria begiratu eta esan honek ez dauka euskaldun itxurarik. Hortik abiatuta oso zaila da lehenengo hitza euskaraz egitea. Orduan, adibidez hori lotura dauka aurreiritziekin noski, baina baita da gure buruari ematen diogun autoinstrukzio labur bat eta gure hizkuntza portaera normala baldintzatuko duen instrukzio edo mezu bat. Orduan, horiek lantzen ditugu, maila kognitibo edo pentsamenduaren mailan, gero baita ere maila fisiologikoa edo sentimenduak eta emozioak ere horiek baldintzatzen duten ez askotan zenolako portaerak eduki ditzakegun, ba horiek ere maila batean edo bestean lantzen ditugu. Ba, adibidez, sentimenduak edo emozioak aldatzeko egon daitezken teknika batzuk, baita ere kontrola, ba, batez ere erlajazio teknikak, arnasketak teknikak, bueno, ez ditugu gehiegi lantzen, baina bai planteatzen ditugu horiek ere erabilgarriak direla maila honetan landu alizateko. Eta gero, hirugarren maila batean, maila motorrean, gure kasuan hizkuntza edo komunikazio portaera bati buruz ari garenez, landuko duguna da, ahozko esaten duguna, nolabait komunikazio, ahozko komunikazioa, ze nolako esaldiak erabili ditzakegun euskarari eusteko hainbat egoeretan, eta baita ere ez ahozko komunikazioa, ziurazki bestea baino importanteagoa dena. Eta, bueno, ba, aholku edo estrategia txiki batzuekin,
lorpen handiak lortu daitezkeela, batez ere egoera erresetan, egoera zailagoetan, ba, bueno, ikusten dugu, zeltasun handiagoak egon daitezkeela. Agustia azken batean, telta jarretan lantzen duguna da, lehenengo parte batean, saiatzen garena da, ulertzen zergaitik daukagu, daukagun portaera edo hizkuntza portaera. Zergaitik daukagu hizkuntza portaera lotxati bat, nola baita esateko. Zergaitik itxura ez euskaldun baten aurrean, edo hori, pentsatzen dugunean behintzat, erdera jotzen dugun, norbaitek erderaz egiten digunean, erdera jotzen dugun, bueno, horrelako egoera horiek nondik datozen. Azken batean ondorioa da, ikasitako portaerak dira, bueno, hainbat, gure aurrekoek ikasi dituzten portaera batzu dira, transmititu dira, kulturalki, arau sozialak, hizkuntza erabiltzeko arau sozialak ere hor daude, orduan, hoiek guztiak bultzatzen gaitu, ba nolabait, hizkuntza portaera lotxati batera. Orduan, alde batetik egin behar duguna da hori ulertu, baina gero hortik aurrera desikasi ikasitako portaera hoiek, eta hori egiten da ba, portaera berriak ikasiz. Horretarako tailerretan, bueno, hausnarketak ere egiten ditugu, aurre egiten inguruan, hausnarketak, rol jokoak eta portaera berriak nola gauzatu daitezkeen lantzeko, eta horrelakoak. Norekin lantzen dugu? Bueno, ba, ez dakit, nik galdetuko nuke. Hemen zaudetenon artean, euskaralde batera utzi behar duzuenean, eta gaztelania egin behar duzuenean, zenolako sentimenduak dituzue? Norbaitek amorrua sentitzen du batzutan, etxipena, pena, olakoak baldin badituzue, telta hierretan parte hartu dezakezue. Zango nuke beharra daukazuela. Bai, gutxi gora bera gainera, hau beti galdetzen dugu telta hierretan, eta beti dira emozio eta sentimendu berdinak. Behintzat, telta hierro horretarako persona egokiak badira. Hau da, telta hierretan gure asmoa ez da motivazioa edo sensibilizazioa piztea, baizik eta ja motivauta eta sensibilizatuta dagoenak, hoiei, baliabideak ematea gauzatu alizateko nahi bat dala euskaraz bizitzea edo bintzat euskaraz gehiago egitea bere eguneroko bizitzan. Gure kasuan agian, zuen irakasleak zarete, ez dugu horren beste eragiten ikasleekiko, badago atal bat, azken batean eredugarritasunarekin eta lotzen duguna, baina ez da horren beste besteak aldatzea, baizik eta lehenengo guk aldatzea, ez? Norbaitek esaten zuen, mundu aldatu nahi baduzu, zuk aldatu. Zure buru aldatu. Orduan, hortik abiatzen gara, fokoa norbanakoaren buruan jartzen dugu, pertsona bakoitzak zen nolako portaera dituen aztertu, eta nolakoak izan daitezke, ba, bueno, baliabide sorta bat. Era berean, ez daukagu barita magikorik, ez dago baliabide bat balioko dizuena egoera guztietan, persona guztiekin eta persona guztiei balioko diena, ez. Hori ez dago. Mundu askoz konplexuagoa da, zorionez, eta anitzagoa. Orduan, ematen duguna da, baliabide sorta bat, horrekin norberak aukeratu behar ditu, zeintzuk egokituko zaizkion gehiago berari eta dituen egoerei. Batzuekin, agian batzuk bai dira nahiko orokorrak, ez ausko komunikazioan, adibide bat jartzeko irribarrea erabiltzea, keinoak erabiltzea transmititzeko zerbait euskarari eutxiz, bueno, ba horriek nahiko orokorrak izan daitezke, baina gero beste batzuk agian, ba, bueno, norberak aukeratu behar ditu edo norberak egokitu ditzak, ez da? Zer dela eta alderdi hauek edo teltailerrak, bueno, guk uste dugu azkenean euskaldunok, behintzat euskaraz bizi nahi dugun euskaldunok, alduntze prozesu bat abiatu behar dugula, eta kasu honetan alduntze prozesu hori norbanakoatik hasten da. Hori da lehenengo helburua teltailerretan, norbanakoak bere portaera batzuk aldatzea, hizkuntza portaera horiek aldatzea. Azkenengo korrikaren mezua ere hortik zijoan. Euskaldun, azken batea da, alduntzea. Horretarako, telpak baliabideak eskaintzen ditu alduntze hori nolabait ahalik eta erosoen egiteko. Gure telparen, hemen behintzat Euskal Herrian erabiltzen dugun abizena nolabait esateko izaten da euskaraz, non nahi,
noiz nahi eroso egiteko, ez da? Holan pixka bada, alduntze prozesu bat, gure portaera, hizkuntz portaera, gure burutik edo nolabait autozentrak eta ariketa bat egin, ez horren beste, besteak egiten duenaren arabera jokatzeko, baizik eta guk nahi dugunaren arabera jokatzeko. Beti ere, noski, eta hemen asertibidadea sartuko da, besteak zapaldu gabe. Guk ez dugu nahi, gu zapalduak izatea, gure hizkuntza eskubideak edo eskubideak oroar defendatu nahi ditugu eta gauzatu nahi ditugu, baina horrek ez dakar bestearenak zapaltzea. Pixka bat hor, nolabaiteko asertibidade edo oreka bat bilatzen dugu. Eta gero, esan dakoa, tailerraren helburu nagusia pertsonala bada ere badauka bigarren mailako helburua, eta hemen lotzen dut pixka bat zuek irakasle moduan eukidezakezuen eraginaren inguruan. Eta da, gizarte mailako aldaketa bat ere bilatzen dugu, hau da, gudanok aldatzen badugu portaera, hizkuntza portaera batzuk, horrek gizarte mailako aldaketa, zenbat eta jende gehiago aldatu, gauzatuko dugu. Eta horretarako gainera, ez da bakarrik teltailer batean parte hartu behar, baizik eta norberak bere esparruan duen eredugarritasun edo eredu izateko aukera hori baliatu behar dugu. Hau da, eragin espansiboa dauka. Nik modu batean portatzen banaiz, nire kuadrilan edo nire lantokian edo hainbat tokitan, horrek ekar dezake beste batzuk ere berdin portatzea. Adibide bat jartzeko, nire bikotekideak ez dut telt bat egin inoiz, baina pila badaki. Noski, askotan hitz egiten dugu, baina baita ere ikusi duelako nola egin leiken. Ikusi duelako adibide bat jartzeagatik nik taberna bat jatetxe batean askatzen dudanean menua eta ikusten badut parean daukadana ez da euskalduna, ez duela ez da ulertzen ere, bai nik nahi dut, 28. zenbakia eta 42. Eta seinalatu egiten diot. Berdin da, euskaraz dakien edo ez. Eta gainera, probatuta daukagu hainbat alditan. Beti ulertzen digute. Orduan, horrelako, eta kasu hau da oso ariketa erresak egin daitekena, eta olako interakzio oso erresak konpontzeko balio duena. Eta nion berriz ere esaten nuena, nire bikotekideak ez dutel batean parte hartu, baina hau erabiltzen du, nire ikusita. Eta beste hainbat baliabide ere erabiltzen ditu. Nire ikusita, noski. Hau guztia, honek guztiak badauka baldintza bat, eta da, egin nahi izatea. Hau da, euskaraz gehiago egin nahi dut, euskaraz bizi nahi dut, eta hainbat egoeretan, hori euskaraz bizi nahi dut maila normalizatu batean, edo alik eta normalizatuen behintzat. Nahi ez duenaren zat, orduan beste tailer batzuk dauzkagu. Zer nahi dut, kontzientzia maila bat ez daukan jendearen zako ez du funtzionatzen. Maila hori batzutan handiagoa edo txikiago izan.